Ainhoa Mundate naiz, aurten izango dira 20 urte gehatzen hasi nintzenetik. Lehenengo pausuak bakaikun eman nitun, lehenengo emakumezkoa izan nintzen tailerrean hemen geman, eta beraz pixkat bakaikuarra sentitzen naiz. Emakumeak gaur egun ohizkoagoak dira, baina garai hartan oraindik pixkat lanpostuak maskulino genero hori zeukaten eta normaltasun guztiz hartu ziaten egia esateko. Bai, oso harrera ona egin zidaten. Beste bat bezalaxe hartu ziaten. Nik azken urtetan ikusiet ikaragarri hazi dela. Geoz eta enpresa handigoa dela eta geoz eta garrantzitsuagoa dela mundu mailan. Eta nik uste dut hortik joango dela. Profesional ona izatea azkenen ez dela genero baten baitan, baizik eta norberaren lan konpromisoarekin daukala ikusia eta ikasteko gogoarekin. Nik orain ofizinan nago eta hori, baina tailerretik buelta bat ematean gehozetan eska gehiago ikusten ditut, eta nahi horrek poza ematen dit azkenean. Nire barrutik pixkat bozten naiz, eta esaten dut zerbait ondo egin genuen.